Eskuaren solidarioa da, honakoa ere. Errenteria robotika munduan murgildu da, 3 dimentsioko inprimagailuen topaketa solidarioa egin baitute. 81 ingeniari eskuetarako protesiak egiten aritu dira, lurralde pobreetan behar dituztenei laguntzeko horrela. Inprimagailuak lan eta lan etengabe. Horri gainean ez, 3 dimentsioetan objektuak sortuz. Esku robotizatuen piezak inprimatzea eta gero montatzea albaldin bada, gero eramateko behar den lekura. Ordenagailuan hasten da diseinua, atzamarrak irudikatu eta orratzak martxan jartzen dira. Azkarrago inprimitu nahi baldin baduzu, okerrago inprimitzen dute. Orduan, ari gara inprimitzen abiadura nahiko poliki batean, eskuen kalidade alik eta hoberena izateko. 34 inprimagailuek agindua bukatzean muntatzera bidali. Atzamarrak zulatu eta eskuaren egitura finkatzen lagundu dute hainbat ikaslek. Nei gustatzen zait teknologia eta beste jendei laguntzeko alde. Hay gente que construye robots, hay gente que construye drones, estos robotitos voladores. Yo de hecho ya tengo cosas en mi casa, por ejemplo, pues para el cepillo de dientes. Igeltsua lagun besoari forma emantzaio jarraian. Ateatzen dugu poliklinatokin txapa batzuk, labean sartu dugu lehenago eta ateatzen dugu bere formakin. Eta azken pausua da esku hau lotu honekin, gero edukitzeko movimentu batzuk. Don Boskoko lanbide heziketa zentroak Gurutze Gorriarekin elkarlanean antolatu du jardunaldi berritzaile hau. Pertsonen aurkako minek eragitako amputazioak sorotsi nahi dituzte. Oraingoz, protesi xumeegiak dira benetakoak ordezkatzeko. Nork daki ordea, gutxi barru, zer egiteko gai izango diren.